Kaixo, zer moduz? ¿Quieres aprender euskera de una forma simple y divertida? Te dejo esta videolección para que puedas avanzar paso a paso. Basque Lingua busca ayudarte para que hables euskera como un hablante nativo. Espero que te sirva y que te guste. ¿Empezamos? Adelante. Aurrera. Nor zarazu? Nor zarazu? ¿Quién eres tú? Ni Gari naiz. Yo soy Gari. Nor zarazu? Repite conmigo. Nor zarazu? Y ahora di tu nombre. Ni tu nombre naiz. Ni naiz. Nongoa zara? ¿De dónde eres? Nongoa zara? Euskal Herrikoa naiz. Soy del País Vasco. Ahora di de dónde eres tú y le pones koa naiz. Por ejemplo, Espainiakoa naiz, Frantziakoa naiz. Non bizi zara? ¿Dónde vives? Non bizi zara? Euskal Herrian bizi naiz. Vivo en el País Vasco. Euskal Herrian bizi naiz. Ahora di dónde vives tú. Bizi naiz. Espainian bizi naiz. Mexikon bizi naiz. Aurrera. Vamos a recordar. Zer da hau? Zer da hau? Zer da hori? Zer da hori? Zer da hura? Zer da hura? Venga, repite conmigo. Zer da hau? Zer da hori? Zer da hura? Oso ondo. Hau da. Hau da. Hori da. Hori da. Hura da. Hura da. Aurrera. Hau etxea da. Hau etxea da. Esto es una casa. Hau etxea da. Hori etxea da. Hori etxea da. Hori etxea da. Repite. Hori etxea da. Hura etxea da. Hura etxea da. Repite conmigo. Hura etxea da. Oso ondo. Aurrera. Repetimos. Hau etxea da. Hau etxea da. Hori etxea da. Hori etxea da. Hura etxea da. Hura etxea da. Zer da hau? Zer da hau? Y ahora tú me contestas. Etxea da. Hau etxea da. Zer da hori? Zer da hori? Venga, contesta. Hori etxea da. Hori etxea da. Zer da hura? Zer da hura? Hura etxea da. Hura etxea da. Oso ondo. Mendia. Hau mendia da. Hau mendia da. Repite. Hau mendia da. Hori mendia da. Repite. Hori mendia da. Hori mendia da. Hura mendia da. Hura mendia da. Oso ondo. Venga, ahora te pregunto. Zer da hau? Zer da hau? Mendia da. Mendia da. Hau mendia da. Zer da hori? Zer da hori? Venga, contesta. Hori mendia da. Hori mendia da. Zer da hura? Contesta. Hura mendia da. Hura mendia da. Oso ondo. Aurrera. Recuerda que esta metodología se basa en la repetición y por eso vamos repitiendo todos los conceptos y las estructuras vayan entrando en el subconsciente para que a la hora de hablar no tengas que estar pensando en ello. Oso ondo, aurrera. Herria, pueblo, herria. Hau herria da. Hau herria da. Hori herria da. Hori herria da. Hura herria da. Hura herria da.
Zer da ura? Zer da ura? Venga, contesta. Ura herria da. Ura herria da. Zer da hori? Zer da hori? Hori herria da. Hori herria da. Zer da hau? Zer da hau? Hau herria da. Hau herria da. Oso ondo. Aurrera. Herria. Hori herria da. Hori herria da. Ura etxea da. Ura etxea da. Aquella es una casa. Ura etxea da. Itxasoa. Hau itxasoa da. Itxasoa significa mar. Itxasoa da. Hau itxasoa da. Zer da hau? Zer da hau? Hau, contesta, hau itxasoa da. Hau itxasoa da. Zer da ura? Zer da ura? Ura etxea da. Ura etxea da. Zer da hori? Zer da hori? El pueblo. Hori herria da. Hori herria da. Oso ondo. Zer da ura? Zer da ura? La montaña, el monte. Ura mendia da. Ura mendia da. Zerua, cielo. Zerua. Zer da ura? Zer da ura? Ura zerua da. Ura zerua da. Oso ondo. Vamos a ir repitiendo. Zer da hau? Zer da hau? Contesta. Hau itxasoa da. Hau itxasoa da. Zer da hori? Zer da hori? Contesta. Hori herria da. Hori herria da. Zer da ura? Zer da ura? La casa, una casa. Ura etxea da. Ura etxea da. Zer da ura? Zer da ura? Monte. Ura mendia da. Ura mendia da. Zer da ura? Zer da ura? Cielo. Ura zerua da. Ura zerua da. Oso ondo, aurrera. Mendia, mendia. Zerua, zerua. Itxasoa, itxasoa. Etxea, etxea. Herria, herria. Zer da ura? Zer da ura? Monte. Ura mendia da. Ura mendia da. Zer da ura? Zer da ura? Cielo. Ura zerua da. Ura zerua da. Zer da ura? Zer da ura? Ura itxasoa da. Ura itxasoa da. Zer da hori? Zer da hori? Etxea. Hori etxea da. Hori etxea da. Zer da hori? Zer da hori? El pueblo. Herria. Hori herria da. Hori herria da. Oso ondo. Aurrera. Nor da hau? Nor, ¿quién? Nor da, ¿quién es? Nor da hau, ¿quién es este? ¿Quién es esta? Gogoratu significa recordar, recordar, recuerda, gogoratu. Zer da hau? Habíamos visto zer da hau, ¿qué es esto? ¿Qué es esta? Ahora vemos nor da hau, ¿quién es esta? ¿Quién es este? Nor da hau, hau Ainhoa da. Esta es Ainhoa. Hau Ainhoa da. Ahora yo te pregunto y tú me contestas. Nor da hau? Nor da hau? Hau Ainhoa da. Hau Ainhoa da. Y ahora tú me preguntas. Nor da hau? Nor da hau? Y yo te contesto. Hau Ainhoa da. Hau Ainhoa da. Oso ondo. Aurrera. Nor da hau? Nor da hau? Hau Mikel da. Hau Mikel da. Venga, te pregunto. Nor da hau? Nor da hau? Y tú me contestas. Hau Mikel da. Hau Mikel da. Oso ondo. Pregúntame, ¿quién es este? Nor da hau? Nor da hau? Hau Mikel da. Hau Mikel da. Oso ondo. Aurrera.
Y ahora vamos a hacer la pregunta de otra forma. Antes hemos preguntado ¿quién es este? Ahora vamos a preguntar ¿quién es este hombre? Ahora la diferencia está aquí. Norda hau, ¿quién es este? Norda gizon hau, este hombre. Norda gizon hau, gizon hau Mikel da. Gizon hau Mikel da. Este hombre es Mikel. Vale, entonces yo te pregunto y tú me contestas. Norda gizon hau, gizon hau Mikel da. Gizon hau Mikel da. Y ahora tú me preguntas, ¿quién es este hombre? Norda gizon hau, gizon hau Mikel da. Gizon hau Mikel da. Osondo. Norda mutil hau, ¿quién es este chico? Mutil chico. Norda mutil hau, mutil hau Aitor da. Mutil hau Aitor da. Te pregunto y me contestas. Norda mutil hau, mutil hau Aitor da. Mutil hau Aitor da. Y ahora pregúntame tú, ¿quién es este chico? Norda mutil hau, Aitor da. Osondo, aurrera. Norda neska hau, ¿quién es esta chica? Norda neska hau. Neska hau irati da. Neska hau irati da. Ahora te pregunto y me contestas. Norda neska hau, Neska hau irati da. Neska hau irati da. Osondo. Venga, y ahora me preguntas. Norda neska hau, Neska hau irati da. Neska hau irati da. Osondo, aurrera. Hau Mikel da. Este es Mikel. Hau Mikel da. Hori Ainhoa da, ura irati da. Hau Mikel da, hori Ainhoa da, ura irati da. Norda hau, contesta. Hau Mikel da. Hau Mikel da. Norda hori, contesta. Hori Ainhoa da. Hori Ainhoa da. Norda ura, irati. Ura irati da. Ura irati da. Osondo. Gizon hau Mikel da. Gizon hau Mikel da. Emakume hori Ainhoa da. Emakume hori Ainhoa da. Neska ura irati da. Neska ura irati da. Venga, repite conmigo. Gizon hau Mikel da. Gizon hau Mikel da. Emakume hori Ainhoa da. Emakume hori Ainhoa da. Neska ura irati da. Neska ura irati da. Osondo. Nor da gizon hau? ¿Quién es este hombre? Nor da gizon hau? Venga, tú contestas ahora. Gizon hau Mikel da. Gizon hau Mikel da. Nor da emakume hori? Nor da emakume hori? Venga, contesta. Emakume hori Ainhoa da. Emakume hori Ainhoa da. Nor da neska ura? Nor da neska ura? Neska ura irati da. Neska ura irati da. Osondo, aurrera. Kaixo, hola, ni Gari naiz. Nor zara zu? ¿Quién eres tú? Kaixo, ni Ainhoa naiz, urte askotarako. Kaixo, hola, yo soy Ainhoa, ni Ainhoa naiz, urte askotarako, perdón, barkatu. Urte askotarako, urte significa año, asko, muchos, urte asko, muchos años. Urte askotarako, para muchos años. Es una expresión equivalente a encantado de conocerte. Urte askotarako. Kaixo,
ni gari naiz. Nor zara zu? Kaixo, ni gari naiz. Nor zara zu? Kaixo, ni Mikel naiz. Urte askotarako. Venga, ahora te toca a ti. Tú vas a ser esta persona que habla a la izquierda y vas diciendo, Kaixo, ni, tu nombre, naiz. Nor zara zu? Venga, repite. Kaixo, ni, naiz. Nor zara zu? Kaixo, ni Mikel naiz. Urte askotarako. Kaixo, ni Mikel naiz. Urte askotarako. Venga, repite tú también esto para ir practicando un poco la entonación y las palabras. Kaixo, ni Mikel naiz. Urte askotarako. Kaixo, ni Mikel naiz. Urte askotarako. Oso ondo, aurrera. Venga, otra vez. Kaixo, ni naiz. Nor zara zu? Kaixo, ni, tu nombre, naiz. Nor zara zu? Venga, vamos repitiendo. Kaixo, ni irati naiz. Urte askotarako. Kaixo, ni irati naiz. Urte askotarako. Oso ondo, aurrera. Zu emakumea zara. Tú eres una mujer. Zu emakumea zara. Bai, emakumea naiz. Sí, yo soy una mujer. Eta zu, y tú, eta zu, emakumea ala gizona zara. ¿Eres una mujer o un hombre? Emakumea ala gizona zara. Ala significa o. Entonces, normalmente se utiliza para preguntar. Emakumea ala gizona zara. Bai, emakumea naiz. Bai, emakumea naiz. Eta zu, emakumea ala gizona zara. En este caso yo voy a decir que soy un hombre, ni gizona naiz, o gizona naiz, directamente. Y ahora tú, por ejemplo, si eres una chica, o si eres una mujer, dices, ni emakumea naiz, o si eres una chica, ni neska naiz, o mutila naiz, chico. Venga, vamos a repetir. Zu emakumea zara. Zu emakumea zara. Bai, emakumea naiz. Bai, emakumea naiz. Eta zu, emakumea ala gizona zara. Emakumea ala gizona zara. Gizona naiz. Oso ondo, aurrera. Zu gizona zara ezta. Aquí tenemos otro elemento que significa verdad. ¿Está? Zu gizona zara ezta. Tú eres un hombre, ¿verdad? Zu gizona zara ezta. Venga, repite conmigo. Zu gizona zara ezta. Bai, gizona naiz. Si soy un hombre. Bai, gizona naiz. Eta zu, y tú. Eta zu, emakumea ala gizona zara. Venga, repite. Bai, gizona naiz. Eta zu, emakumea ala gizona zara. Emakumea ala gizona zara. Venga, y ahora decimos, venga, gizona naiz. O si eres una mujer, emakumea naiz. Emakumea naiz. Ya hemos llegado al final de la lección. ¿Te ha gustado? Espero que sí. Si es así, suscríbete al canal de Basque Lingua para no perderte el próximo vídeo y seguir aprendiendo. Eskerrik asko, gracias. Eta ondo izan, que te vaya bien. Laster arte, hasta pronto.